Non. Unon. Berdin, Jo. bere arte. Aixo, zen egezu, Nik ebaki bat. Eta zuk? Nik zein fursat gazu? A ber, dauzkeu mantzanilla, poleo menta, roibos, te berdea, te gorrie, te beltza, eta tila, nahi badaz. Ba, polo mentat, mesedez. Vale, eso no. Bueno, hemen txik, zure Vale. poleo menta, eta... Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Nezarratik. Unon. Zesan bertzen nian? Itzik marraukeu. Vale. Eta zesan berdea zua. Ba, oso aukera honateaz eta Bartzelonan nijo. Baina nolatan? Etorriko zanekin. Martín? Egunon? Egunon, Martín. Ezin mesedez. Bai. Bueno, Martín, hemen ditut zure frogen emaitzak, eta hauek diotenez gaixotasun larri bat pairatzen duzu. Baina lasai, honek badu eta tratamendua, hori bai. Tratamendua hartzea edo ez zure esku dago. Kaixo, txaldeon. Berdin? Hola. Kaixo. Kaixo. Jo, eske, ez dakit nola esan, baino kimika ez da gustatzen zatena. Baina nola txiki, ene! Itzatzula gustatzen? Jo, badakit etzen nuela espero, baino... Eske saiau eta saiau naiz, baina eske benetan etza gustatzen. Ta segurunean musika eskolan hasiko naiz. Bueno, ba, hori bazu erabakie, aurrera.
Egunean zehar eta bizitzan zehar, erabaki ezberdinak hartu behar izaten ditugu, maila edo garrantzi ezberdinetakoak. Herri honen etorkizuna erabakitzeak ere, gure esku egon beharko lukeelako, parte hartu herri galdeketen olatuetan.